Kaixo, txoriene, astian erdixa, zigor, asteazkena? Guazten ala bai. Bai, zuze zara, holan, edalontzixa, positibo ikusten danak, negatibo? Beti erdi betea, betia. Bai, orduan segabiz, aste bukaeran edo aste hasieran? Azkena? Egunak esaten du, asteazkena. Osondo. Ba, asteazkena ospatzeko, ja, asteburua hurbil daukagula. Ekarri ditugu gaur, pare bat errazetan, nik ikustot, tradizionalak. Arraina tartian, barazkixak, suplekaliak. Ez? Neriak zerbait berezia badauka, bai. eltsekari bada, baina eltsekari normalean txerrikia botatzen dio. Bueno, ba, bueltat emango dio. Bueno, Asturiasen badau, itxaskixekin be. Baita. Eta nik ekarri ditut, bi errezeta nahiko tradizional, bata da, bakaiau alaban, holan, alioli saltza batekin gainien, eta bestia da pistua. Orduan, bixa batera, pistua eta bakaiaua. Osondo. Lehenengo ingo pisto bat tipula, piperrak eta kuiatxua laukitxan erregoziz. Gorritxuta dauzenean gehitxuko tomatia eta 20 minutuan kosinauko. Bakaiaua labeko erretilu baten jarriko 5 minutu 180 gradutara eta bitxartian ingo berakatz mahonesa bat, arrautza, berakatza, olixua, limoia eta gatzakin. Arraina saltza horrekin estali eta beste 5 minutuan gainerre. Azkenik porrutxua markiltxotan moztu, irinetik pasata frigitxu, eta bukatzeko jarriko pistua oinarri gisa plater baten, bakaiaua gainean eta porrua apaintzeko. Beraz, oinarri nahiko tradizionala, pisto bat, nire etxean kuiatxoakin itxena, eta normalian botatzen dotzagu hau zera alberginia. Bai, guretzen alberginiarik sekula. Aldatzeko, eta nik sekula, hau da nire gauzia bakarrik, zen nire etxean botatzen da, inoiztza botatzen berakatza. Edo baratxuria, ez dakit, gehiago gustatzen bat, tipulan eta piperren gozuakin, baina bai. Badak zeinen berzioa izango zen errezeta hau? Zeinena? Euskal errezeta, makaia errezeta oso famatu edena? Zein? Klurranero. Bai, baitu. Klurranero, pisto bat daukagu, makaia bat, pilpilean ez dago, baina horretik berzio bat. Ze alioli abe, zierren zazu alioli batekin, baina gero bai esan duzula urpenean, ingo denula horrelako, hori arrautza eta hori. Ni duda bat daukat, Patri. Esan, zalantzak. Pistoa egiteko, erailiko dituzun piperrak arrak eromea dira. Baina, ez duzu jakingo, ez duzu pentsauko hori egixadan. Bueno, a ver, sare sozialetan hor dabil, horrekin arrak eroemeak hobea direla, laukoa, sare sozialetan da, lau puntaduna, emea. Dira samurrauak, hasi gehiago dauzkate, gordini jateko eta hobeak, haragi gehiago. Eta irukoa, mutilak. Karo, orduan nik ordu da, iten dut. Eta refokatu hemen. Pipermin bat ekartzen dut eta hau zer da? Hori da... Hermafrodita. Bai, berak gure dauena. Karo, gure betiko piperminak eta pikillo piperrak ere, punta bakarra daukate. Orduan nik, karo, albiste irakurrina, azira gaina. Gaina, ikusten da niko... Ez egisa, ez dauki enungo fundamento zientifikoa. Ja, baina gero, kontua da, interneten sartzen zara hori. Piper arrak eta emea. Hainbat albiste jenteak egiten du gaina, kopia-pega esaten dana, kopiatu eta itxatzi. Eta pilo bat, jenteak gaina hori jarri duela, benetan dala moduan, ez da izan. Eta, gero sartzen da, eta, hori, txantxa, tontakeri bat, bullo bat, ero gezurra dala, azkenean, landarea badaude arrak eroemea direla, baina fruitua, bera, ez dira arra eroemea. Baizik eta biak. Orduan, hor, jente bat egongo zen, baina, seguru bat baino gehiago ondala, jundala, fruta den dara, piperrei begiratzenan, segun zertarako zen, kosinatzeko erabili behar bat zuen, arrak bilatzen, eta erabili behar bat zuen, beste zerbait da, emia bilatzen. Hori, egisa izango bazan, fruta dendan eta olakotan, jakingo zabien, eta banatuko zaben, honek, erregosteko, honek, ez dakit, laberatzeko da. Eura bai jarriko zaben, honek mamitxu hau adie, honek ez. Orduan, espadaue urtietan, ez da pentsatzen hori oso egisa izango da. Baina egia da, eta, albiste araña datorro, interneteko, neko aldizkari, ezagun batetatik, hortik guk jaso dugu, eta gero hainbat, zabaldu da hortik, eta Instagramen ere badago, eta kontua da, nik gero bati baino entzun diotala, eta esatu izute, bai, egia da. Orduan zein zan mamitxu haua? Emea, lau punta dauzkan, hori. Berdia... Ikusiko haua? Ez dakit, jakingo behitu. Eta hasi gehiago beharko likituzke arrak baino. Ontsa ikusiko? Hoi ez bixe zabaltzera. Bai.
Bueno, hasiak eta ikusten da gutxi euskatela. Bai. Mamia biak asko. Mamitxua bixak, hone gainera hasi gehiago dauzka, beraz. Ez da indik, Bueno, hasiak sartin barko dizkio emeari. Haro, horrela iten die umeak, ez? Arrak emeari sartu dizkio hasiak. Eta gero arek azteko. Gauzia da, ez sinisteko interneten jartzen dauen. Danaz, gauza batzua... Bai. Bueno, hemen guk azkenean, ostegun biraletan deiten duguna batzutan, ez? Saiatzen gara, horren biralak eta ezagunak egiten diren, errezeta, dena batzuk ondo ateratzen dira, eta horrela da, eta beste batzuk, agian esaten du, ez? Beira, banik horrela egin nuen, eta esan ateratzen, irin gehiago, ero denbora gehiago, labean behar zuena. Eta horretako dira, biharko eguna, ez? Ostegun, birala. Hori da, momentuan asteazkenien gauz, eta gaur asteazken tradizionala, edo, osagaiak ekarri itxugunak behintzat, aldo zuela, bizizarien tokixan aurkitxu. Bizibazarie hiri handi baten, edo herri txiki baten, danak, piperrak, bakaiaua, tomatia, limoia arrautza eta berakatza. Ez dauka miseria handirik. Nire izeban etxian, aurreko nabilen, nire izebaitziarrekin berbaitzen, eta nire osaba Juantxo, dala bere senarrak, beti, guztetan errestak, beti bardin. Hau da, berak esaten dau, berak daukala hemen, lepuan atzian, txip bat, eta antzematen dauela, imaginau, honen nire izebak esaten zaben, lehen gunean, joan nintzen supermerkatura, eta ikusi nahen honek piperrak, 3 koloretakoak, horixa, gorrixa, eta berdie. Eta hori jarri zabena, piztuan. Eta, basabien nire osaba jaten da, ez da berdina. Ez da berdina, desberdin dau. Eta esaten zaren, bota hotza eta baina nola konturatu eta ja, ez jakola gustaten. Beti inbi dauela gauzak berdin da, bera igustaten gako behitu, hori, albergini badaukat, ze sobra benjat, edo, hortutik atara dut, edo lo que sea. Ez ezin dauela jarri, zen erosaba jontxi, gustaten gauzak, bati berdin. Ja. Eta bera igustaten gakola improvisatzea orduan, ze esango zatzasun? Nik gero ingo ditudan garbantzuak ez ituela jango. Azteko. Igual bai. Garbantzu batzuei beti normalean hemen ze bota izan dio garbantzuei, beti. Ez gauzia da, esaten bozu, betxu, errezeta berri bada, hor bai, probatzea itxu gauzak. Baina, zuk esaten batzazu, gaur dauz dilistak. Eta zuk dilistei normalian jartotzazu bakarrik, imaginau, tipula eta zenarixua. Eta egun horretan, piper berde badaukotzutza. Ja, ez jako gustaten. Bueno, Juantxo, animo. Bizitza ez dela, beltzak eta zuriak ez direla. Grisak ere badaude eta malguau izan behar dela danean. Nik uste dut, eta gehiago esango nuke. Begiak itxita, nik esango nuke, ez lukela nabarituko pisto hori zerekin hau. Ez beste hau da, pisto hori egiteko piper gorria beharrean pikillo piperrak erabiliko balituzte. Hor nik bai igual nabarituko, hor nabaritzen da, nik egin izan dut pistoa horrela. Pikillo piperrakin eta ezberdin. Baina nik horia sartzeatik, ero berdero gorria sartzeatik, oin bertan nik enuke esango horre, nabaretzen da nik. Bai da olako morroierakoak, ero Gernikako piper batzuk ero, bai horbe testurak eta ezberdina dira, ez dira horren aragitzuak eta. Eta gero pisto bat itxeko, saltzeituzte honek, piper italiarra, edo piper berdia hau aragitsua dana. Nik pistorako nahi ditut behintzat honek aragitsua dienak, ez? Gero gorrixa bezaltza itxuste batzuk italiarra diena moruko berdi, baina gorrixak. Niri gustatak gehiago, honek potolua dienak, ze azkenean, ez dakit, mamitsua badie eta erregosterako orduan eta jaterako orduan nabaritzen da, ez? Testuria eta dana. Ni piper batekin egin jo bakarrik, berdeakin beti. Gorriri botatzen. Eta alberginia berenjena ez da ere. Bakarrik berdiarekin, nik kipula, piper berdia eta kuiatxoa. Eta zuk itxe oso Bilbo erara edo La Mancha erara? Iten dut pistua normali, eta gero batzutan, arrautza botatzen diot irabiatuta, urrengo egunean, bi egunetara ezberdin jateko, ze beti egiten du 2 egunetarako, baiten duan egon batean arrautza gabe, eta urrengo egunean arrautzarekin. Eta proba duzu esan otzuna? Zein? Hau da, pistoa sobratzen gatzunean, edo soberan daukozunean, pila bat itxen dozunean, hau da, birrintzia, eta holako saltza bat daukatzu adibidez pastarako. Hori inoizin dut, baita, eta baita tomate saltza beharren txipiro tinta, saltza botatia. Hori txorien ere. Bueno, horrek esan da,
pistoa jantzazu, osasuntxoa da, barrazki pilo dauzka, eta gaina goxua da, zen eduzue, guk Ustalitzan beti zerbitzatzen zen, ogi frigitu atal batekin. Bueno, gaurko beste osagai nagusia makailagoa da, makailagoan inguruan askotan itzen egin dugu, bakizu, iparraldeko erregea da larraietan, sukaldaritza Portugaldarrean, Euskaldunan, nahita nahi ez egon beharreko errezeta bat, Euskaldunak bitu bat, ternuara da juten ginean, makaia mila, baina bitu, aliolian inguruan, ez dakit, itzein duen askotan eo gutxi, gaur, esan du Patrik aurreatu du, berak ingo duena, hau katalan batek esan hori ez da aliolia. Bueno. Ez. Ala ere, nik nire uste apalean, Euskal Herrian, norbaiti zerbitzatuko genioke alioli benetakoa atzera ingo lieke. Oso fuertea da, potentea da. Orduan oitu da, gure hau zapaiak oitu dira, mahonesa batera baratxuriarekin. Eta gehiago zengo, nizuke, Katalunian ere ziurrenik jatetxe gehienetan arrautzarekin egiten dute, ze besteak denbora desente eramaten du egitea, eta gainera fuertea da, eta segun nola jan behar duzun, ostras, ni gustatzen zai baratxuria, berakatza jaten dut ondo, baina hori ja da baratxuria maite duten jendian dako. Aitortu bihotzut, gure txorien eta roi. Nik normalian, mahonesa berakatzakin eitzen dutela, baina batzutan gustatzen gat, supermerkatutan saltza itxusten horre pototxuak horixak. Horrek, eta, ja, erosituko. Alioli haindako esaltzen dute? Bai, hori da, marka zurikoa, eta bere markakoa. Eta zen moskoa da hori? Ni pila guztatu jat. Baina hori ere, ez da inja, badakarrik, baratxuria ze, oli hori esan nahi du katalanez. Berakatza eta olioa. Gehiago ez dauka, zer gehiago ez, gatz pixka bat. Eta urtantan batero eraman aldu, baina besterik ez dira. Fuertia da. Fuertia da, eta hori saltzen dutela fuertia da baita. Ez da infuertia, suabia da. Baina azkenean, egisa da gu gauzela utxuta, igual 2 koilarakada edo 3 koilarakada jaten, ogixakin, arrozakin, da holan. Baina, karo, originala jaten bozu da, apurtxo bat. Zapore handia da, handia. Bueno, ja, hemen, aliolia beti dana Mediterraneoekin, Kataluniar herrialdekin, hor Mallorca, Balearru artea, Valentzia, inguru guzti hortan, Frantzian ere bada antzeko errezetan bat, Greziarrek bebai egiten zuten zerbait antzekoa baratxuria, olioa eta fruitu lehorrakin, egipziarrek ere bazaukaten, antzeko zerbait, baina kontua da, antzinako, esaten da, lehen saltzetako bat izango zala, azkenean oso oinarrizko bi osai dauzka, eta gaina lehen jendeak zerbait ez bazaukazan gauza asko, eta zeukanetenarekin mirari egiteko zerbait zaten, eta hor, esaten, fama txarra zeukala, oso, ez da, errixearekin ero enazte zutela. Nik hori ez dauka zentzurik, baratxuria beti erabili izan da, zaporea, fuertea dauka, baina, onurak ere pila bat ematen dizkiu, eta esan dakoa, aliolia berez da, eta, errazeta bat idatzi dut nik, nahi dut berriro saiatzea, benetako aliolia iten, da motraioan, berakatzak eta hor sekretua zein da. Ekarriko zutxorinera. Ekarriko zutxorinera, oin, ni piztu nabien itxen bitartien, igual, probatzia guroso. Bueno, ni jarrian, nahiz hemen, emon da. Beste baterako utzeko. Ni nahi berzu hemen bitartian, egonan nahiz eiken, saiatu, ze hor badago, horre, nola da, Ampurdan, alioli Ampurdez ero deitzen diote, da, arrautza forma, oso lodia da, trinkoa da hori aliolia benetakoa. Eta daude, trebeak direnak hortan, ematen diote olako bola forma bat, arrautza forma ematen diote, arrautzarik ez dauka, baina arrautza forma ematen diote, lortzen dutelako lan alioli oso trinko bat. Eta hor da, lehenengo, berakatza ondo txikitu gazpixkatekin, tanta batzuk ur bota, eta gero, baina tantaka gutxinaka, olioa jun botatzen, da nasi. Olio pixka gehiago, nasi. Pazientzi pixka batekin, eta denbora askorekin, ero pazientzi asko eta denbora asko, lortzen da, olako, emulsio egonkor bat, eta hori da, bakarrik dauzka, imaginatu ze potentea da, ze ja berez, oliba olio on bat fuertia da. Bai. Berakatzakin, fuertea berbi izango zen. Igual jendeak bebai erabiliko dago, ez? 0,4 olixua edo? Bai, baina da ere, kilore olio batekin, nik uste dut, baina aliolia da, eta hor Vitoria Bekamek ezan horrek ez daukan zuen esaten, bere zenarranen futbolean egon zanean,
baratxuri usaia dauka mundu guztiak eta ez dakiz. Mundu guztiak Espainiak baratxuri usaia dauka. Esaten edo Madri egean ez akorratzen. Mesedes. Bueno. Vitoria. Espizegir. Esan. Victoria Beckham alde batera utzita, hementxe pistorekin jarraitzen dugu. Barazkixak ondo erregositxa dauz, eta barazkixak ondo erregositxa dauzen puntuan, gorritxuta dauzenean, hor gehitzen dugu kuiatxoak. Kuiatxoak ura pila badauka, orduan, kuiatxoa bai nahi dugu ondo erregosi tomatia bota baino lehen. Ze gauzia da, barazkixak botatzen baditxugu. Nik ikusi dut, errezetan bat olan pisto harina eta itxeko. Hainbeste olixo eta ez erabiltzeko, nun botatzen da bien, barazkixak, kuiatxoa eta tomatia... Dana ziratik? Dana zuzenean da, orduan itxen dana da, egosi eta harina izango da. Baina ona holan zaporez, honekin holan alderatuta, ez da itxe izango da, ez? Pisto bat azkarriteko bat usain dan trukoa, bat. Txiki egin da barazkiak, txiki moztuta, asko lehenago erregosten da. Gu bakan eukan errezeta bat, ensalada bat iten gendula, makaiagoa eta zeukana eta hori, eta oinarrian zan pisto bat, baina pisto hori zan, aretxondo jatetxean iten genuela uste dut, eta zan horoko pisto fin bat esan dezagun. Eta iten genuen dana, txiki moztuta, orduan, geratzen zan oso pisto harin bat, eta oso azkar erregosten zan. Zeba oso ata txiki eta moztuta juten zen, baina, bueno. Bai, gero nik danetatik ikusi dut, Osa, nire mamak adibidez itxen da, hau, ilargi erditan, hau da. Horrela? Bai, eta itxe ditxu haundixak. Ni gustatzen gat dana laukitxik isetan. Eta pistoaren lehen guzua zein da? Ratatuia. Bai, ez? Egon ginen umekin, hor Disneylanden, eta ratatuie, baduk atrakzioa superpolitia dala, holan. Zuzara arratoi bat, eta zukalde batean sartzen zara, eta zukaldariak zuri saiatzen dira barratzakin eta ematen da zuri arrapatzen da hori, eta horrelako txalupa antzeko batzuk mugitu iten, txalupa horiek arratoi itxura daukatea, eta gero da irudean dana, eta ematen du bertan zaudela, eta zuri jarraitzen zaituztela, eta bueno, egia esan, nire semei Ratatouille pelikula asko gustatzen zaie, hainbat aldiz ikusi da. Aitxa, sukaldarixa daukielako, eta, ez? Ez, baina, azkeie gustatzen zaiena da, Jurassic World, eta aitxa arkeologia kontuetan, gehiagiztak. Zarra da, Jurassiceko moduan. Dinosaurio dat. Hori semeak elurre gehiagik izaten dit. Eta hilea zuri daukazu, aitxike zara. Ez, honeko nena zaitxike. Txarone. Zuk semea bak auki arte, enaz aitxike izango. Bueno, hemen txe, gehitxu dugu, olixo apurtxo bat gehixau. Eta gatza, eta utziko kuiatxoa kosinatzen. Bitxartian, joango gara, bakaiaua itxen, laban. Hori, simple. Bakaiaua, gatza, oliba, 5 minutu, 180 gradutara. Ez dauka mestere ondirik be. Ingo golan, eta gero, aliolia edo, berakatz magonez aitzen dugunean, hemen gehitxuko, bakaioan gainien. Hori labera barrio gaineratzen. Eta gero, hori da, beste 5 minutu edo. Bost edo joango gara ikusten ze, honek, karo, behitxu zelako fina dien. Honek, xerra batzu badauz oso finak, te bastu batzu lodixabak, orduan. Joango gara ikusten hor, denboraz eta. Bueno, tomatea aipatu duzun hortan, gero tomatea botako duzue. Tomatea, badakizue, fruta badela. Ez dakinentzako, tomatea fruta bada. Eta munduko frutak gehien eman duen rekorra usta batean, landare batek, zenbat tomate ale izan ziren usta batean? Zenbat? 32.000. Landare batetik? Landare batetik 32.000 fruta eman zituen. Izan zirela 522 kilo. Bagizu non dauen hori? Non. Niko aipatu dut Disneyland, Disney Worlden, estatu batuetan, dago olagarro tomate landarea deitzen da. Olagarro tomatea. Eta da zuaitz erraldoi bat. Bitu. Zuaitz erraldoi bat. 32.000 frutu eman zituen. Jateko ez dira, nik uste gehiago izango zala, olako tomatada ero non da hori gerra hori iten dara. Olako baterako gotu izango ziren, 32.000 izango ziren, 32.000 pila badia, ez? Badia. Oitxe kontakotzuta anekdota bat horrekin... Tomatada neon zazu? Tomatadan ez, baina lehenko gunean, etxean hortua jarri bidogun ez da, lehen gunean esan otzan nezen arrai. Zenbat uste oso, balixo dagoela, olako tomate plantoi batek, ez? Tomate landara txikitxo batek. Eta esan oztan, behitxu, tomatiak, supermerkatuan, €1 kostatzen bada, plantoiak, ez dakit, hortik tomate pila bat atara zeiki orduan, nik pentsatu tomate batek, igual, ez dakit, €15. Landariak?
Baitanik, aber mutil. Osa, nola kostako da 15 euro? Bai, ze horretatik, karo. Bestela mundu osoak edukiko zaren tomatiak, ze. Tanik esan notzan, hori daukotzu 10 sentimotan, 15 sentimotan, gutxiautan, geixautan, baina, bueno, horti da biltartia. Eta flipauta sabia. Tani baina, osea... Gehiago, ama juten da normalen gure etxean, ama juten da erosten beti landaria, gehiago esango honeke, baina 20 euro, ez 15, ez 10, ez 5, ez gutxiago. Landara bakoitzak eurora ez da iritsiko sentimoak izango dira. Baina, bueno, nun erosten dozun arabera. Bai, gure desan, nolako, bueno, gukan... Baina, 12 euro eta 15 euro horrek ez. Ontxe, labara. 5 minutu, 180 eta goiaz, maonez gaiten. Ez, azkenian, bueno, hori landatu imar duzu, eta jendiak ez dauka, bueno, lehenko eta behin, jendiak ez dauka lako terrenua, ez dauka baratza jartzeko aukera, eta gero horrek, bueno, gustatu imar zaizu, azkenian, bueno, baratzak ez du lartzen oporretaz daulako hauzetaz, arek eguneroko, ero segun zemateko baratza daukazu, baina zaintza bat behar du, garbitu inbar da, bueno, ezin dala itxi bakarrikan hartu eta landaria sartu eta, bueno, azten zanean tomatiak ematen, WhatsApp bat bialdu, ja bialdu, egin dituzula eta etorriko gara jasotzera, ero alba da ekarri etxera zu, mesedez. Hola nahi izango basan, bai, hola nahi izango basan. Bueno, nik oliba olioa aukeratu biot, hau, suabiena, apurtxo bat, bairakatzak badauka indarra, orduan, arrautza bat, gutxi gora bera 250 mililitro olio, limoizuko apurtxo bat, gatza, eta berakatza ekarri txut bi ale, petzadut bat botako zatela. Patri. Bat bakarri? Bai, mutil. Zer, geixau ala? Ez ala. Ez dakit, igual bikin... Bixi geratzen da, ez? Zuri ingotzu kasu, seguroso. A ber, hemen betikoa. Bi bota eskero, 3 bota eskero horrek soluzioa badauka, batek ez, alderantzi zen, ez? Bat bota eta alderantzi da, ez? Bai, da bat eta gero gehiago botatzen, bai, hori... Gainera gero bakaia bakin joango da, piztuak inberaz, bat botatera. Bengoan, bueno, horre Euskadi irratian botazio duten, ez? Hor, da betiko galdetik bat, ez? Nola konpondu aldiren errezetako hor askotan entzuten dana, ez? Gatz gehiagi botatzen badiozu zerbaitei, zer egin alda? Pasta gehiagi egosi badugu, ero gehiagi egosi bazaigu, soluzio hori badaduka? Hor, badakizu, ez? Badaude truko txiki batzuk, bueno, osatzuk konpontzeko dena ezin da konpontu. Izan baditugu oso klasikoa da, dilistak itxastea. Dilistak egin dauzkago, urrengo honean lapikoan berotzen jartzen ditugu, zu altu egian agian, eta eskari bili mugitzen, eta dilistak baita gauza bat, zeikun itxasten dana, eta itxasten da, eta gaina, claro, horiek, utzi baituzu hor, bueno, horrek konpontzeik zaila da. Zailagoa da, bai. Eina alda, usaian abaritzen duzun momentutik, beste lapiko batera pasatzen baituzu, inoiz ez igurtzi azpian, bueno, soluzioa bau. Beste honekin, bardina, baratxuri batekin egin lehenengo, ikusten bauzue, fuerti dagoela, beti daukazu aukera, beste erdi bat, edo bat gehiago botatzekoa. Baina hasiera mesedez, beti gatzakin, denakin, gutxiago bota, ze horrek beti soluzioa badauka. Asko botatzen badigu, badaude truko batzuk horri irtera bat emateko, baina, bueno, beti izango da azkenean aldatu egiten dugu errezeta, orduan. Bueno, batekin nahiko bixiatara da, Bai. Bueno. Nahiko bixiatara da, eta ez dutzau bota bi. Zeo. Zu pikatzen, ez darrian pikatu inbardu pixat alioliak. Gero tomate hartuko du, antioxidatzaile pila bat euskala, osasun antako osona. Beti superrelika gaian inguruan daitzeiten egoten gara, eta txia, eta ez dakitzer, eta kinoa, eta ez dakitzer. Tomatia, potoan daukagu, saltzan modu pila batean, eta oso osasuntxua da. Ontxe zabizela bero tomatian inguruan. Hore da. Ontxe botakotzau, ez dakit hori abisua esan, baina abisua bebai badauko labian, hor da bildeika. Beraz, eta hori izango bai? Bai, nire kondo. Eskerretara edo eskumatara? Bi alditara. Osa, 3 eskumatara eta 3 eskerretara. Ezemat? 3 eta 3. Ez egin txarto, 3. Estela ez datako? 3. Ja, baina hasiera puntuan nun hartzen dut. Kamaren aldea, ero atzek aldea? Bueno, ja. Badakizu badaudela, errezetan baten, nahi eta nahi ez, bueno, ja, alde batera inbar dala. Hori esaten zen, nik ez da itez egin.
Honek ero, labean beste 5 minutu eramango ditu. Hori da, orduan, behitxu. Engo, koiaratxo batekin. Gainetik jarriko dizu gainertzeko igual? Hori da. Vale. A ver. Labian, bai, labeko modua, bai. Holan. Hori da, orduan hau gainetik. Eta ingo duguna da, 5 minutu gainerre. Espadauko zue, nik adibidez laba nahiko sarra naukan lehengo etxien. Eta ez naukan nolan modu bat gainerratzeko. Naukan betikua. Nire labiak zaukan 3 modu. Goitik, betik, edo goitik eta betik. Orduan, hor jartzen bozu ebe, erretiluan, badauze pixuak, goiko pixuan jarritxa eta beruakin, holan gainetik, holan behatarako jatzu, Hortan, lasai izan. Labeekin da, bueno, segun espadu jartzen errezetan erukitan badazue, kontutan izan, 20 gradu gutxiago izaten direla gutxi gora bera. Aizearekin, beti 20 gradu gutxiago. Goitik eta betik indarrakin bakarri bada, hori, errezeta batean jartzen du labea, normala, 180, aizearekin jartzen baduzu, 160 gradu. Normalen 20 gradu gutxio. Berriz, labera. Oso, no? Hemen, tomatearen erredurak, hemen karameluanak itzein izan dugu inoiz, tomate saltzarenak ere, potente izaten dira, normalean. Oso potente izaten dira. Orduan hau, zutik jetxiko dugu, plop, joango daiten gutxinaka gure pistoa, eta bukatzeko, esan dutzu dugu errezetan laburpenean, joango da holan apaingarri gisa, ez da holan izango gauza bat be. Hau, gure badozue, aldozue esein, eta ez da, ez da pasaten, baina eingo, oliba olio holan finaekin, ze frigitu inbidugu, porrua. Oso, no? Orduan, porrua holan makiltxotan, gero irinetik pasata, eta geratzen da kurruskari bezala, ez da, nire gustatzen jat. Beste ikutu bat, gaina beste testura batekin jokalaztuko genuke. Hori da. Eta hau, gaur prestatu duzun jaki hau kirolaiteko zemoz. Kirolaiteko? Bikaina. Orduan, hau janda gero... Hidratoa dauzka... Orduan, hau janda gero, bihar Irunen hasi eta Baionan bukatu aldut... Bai, hau gainera aldozu betxu. Korrikain baino lehen, eta korrikain ostien. Vale, Osa, bixetako etorriko jatzu ondo. Indarra hartzeko eta errekuperatzeko. Bai, bihar hasten da korrika, esan dakoa, Irunen hasiko da, 23. edizioa, eta hor jongo da, Euskal Herri guztian zehar, 24ean, bukatu arte Baionan, eta egun dagau 24 orduz egunero, korrika Euskal Herri guztitik, eta hor, animatu jendeari, animatu parte hartzera, zuen herrietatik, denetatik ez da pasatzen, bestela beharko genuke Euskal Herri guztitik pasatzeko, baina azkenean, beti geratzen da, ez, asko jotak kotxea hartuta zuen herritiko, bizilekutik ordu erdiera geratu alda, ze denetik pasatzen da, hori askotan gertatzen dana, zuen herritik ondoko herritik ordu txikitan, eta... Goizek ordu bisetan da. Hori, holako ez tokatu izan zaizki. Aitzak isabe bada, hola, ez dakit egoteko, lagunekin egoteko, eta umiek aukitzen bozu igual apurtxo bat komplikau egiten da, baina... Umiekin batez ere, segia da, herri garrantzitsuetatik, eta holan, pixkat izenguratzua dien herrietatik, hiriburuetatik, eta bai pasatzen da, egun ordu, esan dezagun, normalagoetan, eta hor, zuen herritik ordu bietan pasatzen bada, beti urbildu alzaete zuen umeekin, azkenen umei ere ilusioan dieten die, adin guztietako jendeantzako zerbait da, eta batez ere, Euskara hauan daukagula, horri bili behar gara egun hauetan, korrika eta korrika, kanturiz kantu, herririz herri, eta... Herriz eta arro herri. Hori da. Eta urtengo bakizu, horra arro herrina izango da iparraldeko azterketak euskaraz kolektiboa, gaina hor bide oso poli bat indute, eta laia dago tartean, nire lagun laia, oin iparraldean ikasten ari dela, eta, mendik musua berari, bide oso poli. Musu bat, laiari guk errezetiakin jarraitzen dugu, hemen piztua itxen, arraina labian, eta olixua jarri du bero-bero, gero porrua makiltxotan moztu dugu, edoran, zutabe luzetan, irinetik pasa dugu, eta hau, hasiko gara, bolan frigitzen. Eta kostasun mesedez platertxo bat gero... Boi! Paperakin edo... Bai. Zurrukat. Kontuz, Lazo. Eta honek garaituko die ikusiko zue, holan gorrituta geratzen die kurruskari, eta oso ondo noia, koiara baten bila? Bai.
Honekin Labekoa, ataratzeko. 30 segundu falta zizkioa, Patri. Oso ondo. Bueno, adi egongo gara. Guk honek frigituko ditugu, utziko utzago nahi bebai, 5-10 minutu, eta labekoa ateratzen danean, segitxuan gatoz, platera muntatzen. Oso. Osea daukat. Beitxu. Osea daukat. Bai, zontxe doia, mutil. Itxura Itxura. erra, Itxura bikaina. A ber, probauko zugatza esmeza despistoa. A ber, bai. Beti dana, hau da, itxura tartu inberdara, probatu inberdara. Puntuan. Bai. Erra. Eskertzen dut. Fiatzen sanitaz? Bai, nola ez. Zure zuzendaria beti eskua burura botatzen ditu. Beitxu, pistoa. Gatza botatzen azten izenean. Oe bezala. Eta bakizue, hau da gure bakaiaoa klurranero erararen berzio berritua. Bueno. A ver. Bueno, bakizu, esan berdin gainerreko, baina hain aldugolako pilpil Pilpila? faltsu bat einalko zan. Eta zelan egiten da pilpil faltsua ba. Bueno, barrotza botako beharko genioke. Eta hementxe, porrua. Oso, no. Beraz, listo, prest, gure, bakaiagoa, pistoarekin. Eta maonesarekin. Nik esan da, klurranero polita beratzen da, gaina, Baina ematen ez du. da. Baina ez da. Igual labantxon bat, ondo torriko esan, Bai. beste atzamarra egin betutik. Hartu. Bitili. Laguntzako bakarrik, a ber. Bueno, Danetatik hartu apurtxo ez bat. dut esan, baina pistoa ondo da arkumearekin, oiaskoarekin, untxiarekin, makaiabarekin oso ondo, itxaskiekin, arroza, fideoak. Aliolia guzti horien laguna da. Eta errezeta honena, ere. Oso goxua benetan, errepikatu etxean, eta errepikatzen dutzue, bidali argazki bat, eta ontxe, zigorren errezeta. Txitxirioak, garbantzuak aligia. Saioan zehar txitxirioak aipatu ditugu, garbantzuak, eta arraia aipatu dugu, eta hori ingo dugu. Garbantzuak sapoarekin. Eta lehen esaten izuna, guk hemen oitxura daukagu beti ez txerrikiekin eta, baina bueno, Asturiasen da txirlekin eta jaten da, gero badaukau hemen lehen makaia behin dozu, ez, esaten zala, vigiliko eltzekaria ero, izaten zala makaiaua honekin, txitxirioekin. Guk hau errez ingo du, gaina hemen daukat ja burua, sapoarena, salda bat indut, arraiz salda bat, eta azkar kontatuko izuen nola ingo duen, eta azkarrago, errezetau, prestatu ingo du. Kipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarriko ditugu. Behin erregozita duenean, piperrautza bota, eta hor txitxirioa botako ditugu. 3 buelta eman, saldarekin busti, eta ero ingo dugula mokaduko zatitxotan moztu sapoa, eta gehituko dugu lapikora, 5 minutu dena irakiten utzi, eta listo, bukatu da errezeta. Ya está. Bai, hori bakarrik. Titau. Bai, a ber, berez, hor, osaietan nola prestatu jarri dut, salda bat, arrai salda bat nola, baina hemen ingo dudana da, jarri dut olio txantxa bat, erregozi ditut burua eta barazki batzuk, hor bota ditut, hemen, kipularen txortena, asenario bat, porru punta bat, eta ezer, ura, ardo pixka bota aldio zuen izan ezkero, 25 minutu irakiten, gero kendin dio kanpoko bitxa, eta ez dauke zer gehiago, orduan, errezeta hau da, oso azkar egitekoa, eta bueno, da... Simplea. Bai, hau berez, lagun baten, eta lagun baten ikusi nuen arranda egiten da, zer da, hemen sapoa erosten, gero garbantzuekin prestatzeko da, zer? Bai, gozua geratzen da, eta berak egiten zituela da, garbantzua ja, egozi, hasieratik eta dena, ez? Garbantzu normala, nik inditut, berzio azkarra. Espresa. Bai, potoko garbantzuak hartu, Bai, eta hor gainera potokuak beti esatu dugu moduan, lekaliak badauz, 50 sentimokoak olan tarrotxo batek, eta badauz 3 eurokoa bebai, kalitateak, berez, badauz, nik komendatzen dut zuet, zure bikoteak erosi nahi duen landare, tomate landare baino merkeagoa. Hori da. Eta nik komendatzen dut zuet, osagaietan eta ikustia, eta badauz batzuk ekatza ditxula da bakarrik, hori, dilistak esan binaben, dilistak bebai badauz, txitxirioak, edo, lekaliak, eta ura. Eta hori bakarrik, batzuk badauz, gehigarririk eta barik. Beraz,
bueno, zuek ikusi da geixen gustatzen gatzuela. Bai, baina nahi dut esan hor, Patri, jute mazara zuk esan duzu, kalidadekoetara, ekologikoetara, eta hor asko jota poto batek 500 gramo ekartzen dituna, hemen kiloa daukau. 2 euro, 2 euro eta piku, 2 zerbait izango zen, orduan, beti esaten dana, merke jatia gaur egun badago, eta gaina kalidadezko produktuak, eta ja, etxean egosten baituzue, oraindik merkia hau, ez? Baina nahi dut esan, aukera badago, eta ez da izan aitzakia. Sapua botatzea agian, bada pixkat horrek igoko diola presioa, baina, Baina, sapo bai, badauz presizioz eta onak noixian behin, ez? Bai, 10 piku eurotan dagoten da. Hori, nik 8,80 ikusi nahen merkiena, gabon aurretik. Baina, kalitateak eta kalitateak, ez, betikoa. Bai. Sapuak pasatzen dana da, batzui atzera itxautziela, ze itxura desatxe egina dauka, aurpegisa holan, satarra, baina gu zein gara epaitzeko arrain baten itxuria, ez? Azkenean, garrantzitsuena arrain bat erosten dozunean da, saporia eta sapore ona aukitzea. Azkenean bere gorputza egokituta da, hori egoten da itsaso sakonian, eta agua bebai oso handixa dauka, horrekin harrapakin danak eta hartzeko eta bera bai, janari hartzeko. Niri asko gustatzen jat, ze egisa da, niri arraina orokorean gustatzen jatela. Baina, aukitzen bozu etxean norbait, ez dala oso arrain salia, sapuak badauka holan testura bat eta sapore oso fin bat, testura aragiana, gehiago itxura dauka arrainana bari. Orduan naiz, eta ez gustaue hori arraina, hau pentsatu dut izango zala holan aukera hon bat, ez? Ezurrik ez dauka, beti ez da itza, ezurra, arraina, ezurra ez daizki gustatzen. Sapoak, dauka hemen erdiko bizkarre zurra esaten dana, baina beste zurrik ez dauka inungo ezurrik, ez? Alde hartatik orduan, bada oso komodua. Baina esan dakoa, txarra daukana da sapoak bakusertan, euneko pixuaren euneko 60 bere burua da. Eta gaina dana pixatzen dut zuek, pentsa zuek, arraina irasoiese, eta horrek bi sapotxuak. Eta igual pentsatzen duzue, aukiko zuela, ez dakit 8 lagunendako baskarixa, baina ez pentsau ze burua da ondixa, baina gero bustana, dela jangarrixa edo guk normalian jaten duguna aragi xau daukana, izaten da, euneko 50 baino gutxi hau. Orduan, zuk naiz eta arraina gixan galdetzen dut zue, burua nahiko zu, gero salda bat eitxeko edo, naiz eta zuk esan ezetz, gero dana pixatzen dut zue buruak endu da hori bakarrik atara. Patri, nik hemen sapoari masaiak endu dizkiot. Bai. Hemen, bere papoak atara indizkiot, eta hau ez zoragarria dira. Baina, horre buruan datoz, orduan burua eskatu. Salda bat eitxeko, nik hor, saldak sustantzik gehiago izango zuen, baina, nahi hau ditut jatea horiek. Bai. Bestiak baino. Horru saldan emongo duen saporia baina. Eta batzuk, nik ikusi ditut arraindegi batzutan, ez ditut inoiz erosi, baina holan batzuk etorten dienak aske. Hau da, bakarrik bustantxuak. Bustantxua ja moztuta, eta aldozula betxu, 3 bustan erosi, da hori, arraindegikoa gainera, niri beti esatzen duz da. Baina erabilin biozu, zenik askotan igual, izoskaiu ezabaldu, eta dauzkat, 2 buru, gero dauzkat, otarrainxkan buru batzuk gordin itxunak eta nitxunak erabili, eta orduan, esatzen duz da, oskaiuen zehaukatzu, erabilin biozu, orduan emon gotzut. Bestela ez, ze, hori, esposo erabili bie da, botateko bada, botateko eurek, eta listo. Egin behar dana, hori, errezetak egin behar ditugu, arraina erabiltzen dienak, arraina saltzan, ero, bestela, nola ez, lehen ez dago, fideua bati, ero arroz bati, garrantzitsuena, zein da, botako diogun ura, eta ur hori, ura izan beharrean, hobeto, arraizalda potente bat izate orduan, noizean behin, irtera eman behar zaio etxean, oie. Hori da. Esan dago, ezurra hemen erdian daukana, eta arrandegien eskatu alduzu emosteko, ero, nobera, moztu, ez dauka inungo misterio. Hori da, eta holan, aipatzeko gauza deigarrixena, ez da, 200 espezie desberdin jauzela itxasapuanak, nik initxula ezagutzen, eta bigarrena, komentatu gutxorienen hainbat aldiz, baina, aipatzeko, berriz errepikatzeko, aproposa da, eta da oso bitxia dela euren ugaltzeko prozesua. Nun, arrak dien emiak baino 10 aldiz txikixauak, eta honek doiez da emia itxeotzie koska sabelian hor sartzen die parasito bezala bihurtzen die eta emia ugaltzeko prest dauenean hortxe dauka bestian espermata hartzeko berak nahi dauenean. Kuriosua oso. Bai. Hombre, ni mantisa bitar ez pasa, manti religioso hori esaten dena horrek arrajan iten du.
Osea, lehengo, bere hasia sartzen dio, eta lana bukatu itxune, ja bukatu itxu lana, zala. Oin etorri, gozia daukatetan. Kuriosua natura oso. Bai. Eta kuriosua be, itxasapuai inguruan, beroa itxen ez, beroa egingo bai itxasuan inguruan. Eta kalkulatzen da, 2019 da, 2023 urte bitartean, uran temperatura, zenbat esango zinun igo dala. Gradu bat. Ez dakit gidoia irakurri duzun, ez dakit gradu da, baina 125. Ez da gutxi, oza, pila bada. Aztakeri bat. Bai, azkenean aldaketa klimatikoa dela eta aztakeri bat. Alen ikusten zinuen, igual, hor ondartzan, neguen, hor lau pertsona edo bainatzen. Eta gaur egun, geroz eta oikua da, ez, azkenean. Negukoa baina nik gehiago deitzen diaten ziba, udan, ze bero dagoen ura. Lehen, 22 igoten zan hemen Euskal Herrian. Egon da, iaz ez da izemat, 26 ero ego zan. Bai, emoten dagoela hor. Txixepozu. Hori da, unbien pizinea. Segundu bat, mokaduko ataletan moztu ditut hemen zapo atalak, hauek gero hauan sartzeko. Hemen kipula eta baratxuria erregozita, denpora gehiagokin, esan du gaur askarra izango dela. Piperrautza koiarakada bat, hemen, komeni da, askar mugitzea, eta hurrengo saia botatzea askar, ero bustitzea, zestela piperrautza erreitzen da. Txitxirioa bota ditugu, goratu, egozita daudela hauek, ez dira beratutako txitxirio. Bi buelta eta salda, esan, torre. Hori da, ez niri gustatzen gatela, normalean itxe danean elzakarisek eta txitxirio egoziekin, normalean gero beste egozketa bat emote dutziet 5-10 minutukua, ez dakit, xuabi hau geratzeko edo apur bat poteko zapore hori kentzeko. Hau da, holan jateko badau, edo entzeladan edo, baina emote motzozue beste 5-10 minututxo. Garbitu. Pila bat igertzen da. Eta orain esan dagoa, hemen, arraiz alda, arraiak jungo dalako, ura balden badukazue, ura aragi salda batera edukite mazue bota lasai, Hemen, eskara ibiliko, zure osaban, ez? Honek arraiz alda eraman bardu. Bueno, arraiz alda batekin hobeto, malgua izan. Baina, nik egia da, hainbat jatetxe, Euskal Herrian famatu dinetan lan egindakoa naiz, eta hor, ia danerako aragi salda erabiltzen zen. Ze salda aragiena beti okiten gendu martxan, holako lapiko handi bat, eta ura bustitzeko dana erabiltzen zen, bai arrainan oinarri ero emango zuten saltzak, ero aragienak, ero baita. Honek, iregin aldi bat, eta bien bitartean, botako diot, gatza gure zapuari, eta zerrez, hor sartu, beste 5 minutu irakiten izan, eta ez dauka inungo misterioik. Hemen nahi izan ezkero, hemen saltza zaigu geratuko loditxo holan. Nahi izan ezkero, txitxiri batzuk, katillo batera atera, birrindu ingo ditugu, sartuko ditugu, eta horrek lagunduko dugu gure saltza loditzen. Baina kasunetan harina izango da. Bai, ikusiko dugu. 5 minutu utziko dugu hemen irakiten, zapoa botatzen dugu momentutik, eta ikusten bau bilartean zapalduko ditugula batzu, zapalduko ditugu, ez dugu ezer kostatzen. Beraz, itxoain, hau, barrura, eta 5 minutu barru, pagatuz. Plo, gure garbantzu eltzekaria, listo. Zeguna, itxura hona dauka. Bai, bater bakarra. Lehen zapaldu inditzuzu batzuk gainera. Batzu zapaldu inditut, boteizke batzu zapaldu da, oliba olio txorrata bat, honi kalterik ez dio iten inori, eta hemen dazkazue, azkar prestauta gure garbantzuak zapoarekin. Baina, nila pres bikoiarekin? Bakizu zelan dauen, ez? Bero? Oso bero. Oso bero. Horregatik putzen gotzao. Putzen gotzao. Eta animatu bargara eltzekari eta botatzen arraia gehiotan. Oso goxuak. Oso beruak. Oso gozuak. Eta bixar, ostegun biralak. Bai. Zue garratzalde hona izan, eta bihar gogoratu, txorien etorri. Agur.